Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi, gaur ere urriaren 30 honetan. Atzo Patxi Urrutia izan genuen eta gaur kolaboratzaile gehiago izango ditugu gurekin. Anitzak gainera, lehendabizi Pablo Lasa Mindfulness instruktorea etorriko da eta aspaldi ikusten ez dugula gainera eta gaiaren inguruan aritzeaz gain hainbat proiektu berriei buruz hitz egingo digu Pablok. Gero ezagutuko ditugu zintzuk diren ekimen horiek. Eta jarraian, Karrikiri elkartetik ondarru izango dugu ere, orain dela asko ikusten ez ditugula, eta urrian izandako agendaren ebaluaketa egiteko etorriko da ondarru. Azaroko eskaintza aurkezteaz gain. Elkarrizketa anitzak esan dugun moduan, ezberdinak eta beste eduki desberdin batekin amaituko dugu programa. Musika on atala eskainiko dizuegu. Kasu honetan, ere orain dela asko emititzen ez dugulako, horren barne kontzertuak eskaintzen ditugu eta gaur konkretuki atzo Gazteluen enparantzan edo plazan gertatutakoa edo gauzatutakoa emitituko dugu. Baina lehendabizi, has gaitezen gaurko efemerideekin. Iruñean gertatutako efemeride batekin hasiko gara. Bi mende atzera egingo dugu 1813. Urtean Iruñean tropa frantsesak kapitulatu ostean Espainiako independentzia gerra bukatu zen eta. Mende bat geroago 20.ean zehazki 1928. Urtean Estatu Batuetan kasu honetan Orson Welles artistak gizartea ikaratu zuen irratian kontatutako The War of the Worlds munduen gerra eleberriarekin. Bertan estra lurtarren inbazio bat deskribatzen zen edo irudikatzen zen. Ezagutu ditzagun urriaren 30-ko titularrak. Iruñea biziberritzen erakundeak 5,4 milioi inbertituko ditu 2019 eta 2021 urteen artean alde zaharreko auzokideei ordezko bizitokia ematera bideratuko diren bi eraikin zahar berritzeko Deskalzos eta Jarautan. Azaroaren 9-11 Iruñean LGTBI plus taldeen 30. Estatu topaketak ospatuko dira. Helburuak sexu eta genero aniztasunari buruz gogoeta eta proposamenak egitea. Nafarroako gobernuak Belateko eta Almandozko tunelen irekierarekin batera zuhastiko bidesaria kamioientzat berrezartzea erabaki du. Azaroaren batean izango da eta honek ekainaren 4-tik A-15 errepideko zirkulazioa sustatzen duen ibilgailu astunendako behin-behineko deskontu gehigarria indergabetuko du. Atzo erreportaia emititu genuen Saloa Telebistan, baina oraindik berria da. Asteburuan, larun batean, Iruñean Euskara Nafarroa osoan ofiziala izatea eskatu zuten 1000 pertsonek eta 80 gizarte eragilek manifestazioarekin bat egin zuten. San Martin La Rosan, Oio kontseilariak bi Nafarroen artean proiektu ezberdinak bultzatzea nabarmendu du. Bi Nafarroen 14. Mintegian gertatu eginda eta bertan foru komunitateko zein Nafarroa beherako agintariak izan dira. Hiritarron alderdiak edo Ciudadanosek antolatutako ekitaldian Vox eta PPek ere izanen dira. Parlamentuak talde hauen manipulazioaren aurka jo du. Urriaren 30-ak utzi dizkigun egunkarietako azalak birpasatuko ditugu, lehendabizi Diario de Navarrara joko dugu.
Lerroburu nagusian urrengoa irakurri daiteke. Iktus bat pairatzen duten Nafarren 150ak 50 urte baino gutxiago dute. Azaleko argazkian Orreaga elurrez beteta agertzen da. Azpian titular hau ipini dute. Neguko lehendabiziko atzaparka da. Itzulpen literala da hori sasoiko lehenengo elurteari egiten dio erreferentzia. Diario de Noticias en txanda. Lerroburu nagusian, foru parlamentuak altsasu babesten du PP hiritarren alderdia eta Boxen krispazioaren aurrean. Azaleko argazkiak Belateko portua txuri-txuria erakusten du. Izenburu honek laguntzen du irudia. Belatek iraun egiten du. Nafarroa mailatik Euskal Herria mailara pasako gara, Gara egunkariaren bitartez. Titular hau nabarmentzen da. Muturreko eskuinak beste potentzia global batetan agintzen du dagoeneko, Brasil. Azaleko irudian Sabin Etxean Eusko Alderdi Jeltzaleak eta EH Bilduk izandako bileraren momentu bat agertzen da. Eusko Alderdi Jeltzalearen trabak Bildurekin aurrekontuen inguruko itun bat egiteko posibilidadeari izenburupean. Edabide Euskaldunekin amaituko dugu eta asteko berria egunkarira joko dugu. Goian eskuineko izkinean, poliziak migratzaile Eizan, Irungo eta Hendaiako mugan. Beherago Lerroburu nagusian urrengoa irakurri daiteke. Merkelek 2021ean ustea erabaki du, koalizio handiak beste porrot bat pilatu eta gero. Ondoan Azaleko irudian, erritu ikuskizunaren momentu bat ikusi dezakegu barne munduak dantzan jarrita izenburupean. Ondoan beste eduki batzuk ditugu ekonomia arloan 12.000 aita ama ingururi itzuliko dizkiete errentaren atxikipenak. Horren azpian Venezuelarren 100 ihesbideak Kolombiara iristeko deritzon edo izenburua duen berria daukagu. Alboan eskuinean Sarek urtarrilaren 12ko manifestaziora gonbidatu du Kim Torra presidentea. Horren azpian aterpe bila ospatu dute Gernikako urriko azken astelena. Eta behekaldean eduki gehiago iritzi artikulu bat dugu, irubi bat eta bar MTV izenburua duena Oiana Bartraren eskutik, MTV aste honetan Bilbon gala izango bai du. Horren azpian Mauleko iltegiko zuzendari ohia zigortu dute engainua leporatuta, isunak jarri dizkiete langileei. Esaten duen beste albiste bat eta izkinean Ane Pescador oso lotua da arrauna eta beste gauza batzuk probatu nahi ditut. Bere esaldi bat da, beraz hor elkarrizketa batago eta horren azpian Sonia Casas, gure lana ez da mendira joatea bakarrik. Amaitzeko Iruñerrira bueltatuko gara Euskal Herria Irratiaren webgunearen bitartez. Goian Berri Txarrak taldeko Gorka Urbizu agertzen da eta izenburuak urrengoa dio. Gorka Urbizu, Joseba Tapia eta edozein bi Iruñerriari eskerrak emateko. Azpian beste bi berri, justizia, berdintasuna eta kohesioa aldarrikatu dituzte euskaraz bizi nahi duten herritarrentzat. Bideo bat zintzilikatu dute eta alboan eskuinean Another Day of Life, beste egun bat bizirik parentesien artean. Filma karteldegira iritsi da. Aurrera egingo dugu egunero egiten dugun moduan agenda ikusiz. Gaur eta azaroaren 3ra arte Iruñeko Sarasate pasalekuan Picasso el viaje del Guernica erakusketa ikusgai egongo da. Gaur eta gaur azkenengo egune izango da beste erakusketa batez disfrutatzeko. Kasu honetan Iturramako Zibiboxean eta izenburua Ellas, las mujeres en la historia de Pamplona. Era berean, gaur ere azkenengo eguna izango da Sanduzelaiko Zibiboxean aurkitzen den gure ondare industrialaren irudien aukeraketa izenburua duen erakusketa ikusteko. Bestalde gaur arratsaldeko 6etan umeek San Pedroko liburutegian hitzordu bat izango dute ipuin kontalari batetaz disfrutatzeko, euskeraz izango da. Bihar arratsaldeko 6etatik gaueko 10ak arte Burlatako Kulturetxean Halloweeneko ekitaldi bat eskainiko da. Beldurraren pasabidea, kanpaia. Sarrerak 3 € balio du.
Amaitzeko ostiralean gaueko 9etan Central Café antzokian Los Secretos Musika taldeak kontzertu bat eskainiko du bere 40. Urtegurrena dela eta. Una vida a tu lado izenburuarekin, sarrera 28 eurokoa da. Zerua lainotxo agertuko da oso lainotxo geratzeko joerarekin baliteke noizbeinka zaparrada txikia botatzea, probabilitate handiagoarekin egunaren bigarren parte. Hegoaldeko haize ahul bizi ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura maksimoak nahiko igoko dira, zenbait puntutan izotz txikia egingo du. Asteazkenean zerua oso lainotxo edo estalita agertuko da, prezipitazio txiki ertaina egingo du, norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da mendebal osagaian nagusituz, eta egunaren bigarren partean tarteka bizi ibiliko da. Temperatura minimoak nahiko igoko dira eta maximoak gutxi jaitsiko dira. Berriak ezagutzeko unea, Berriobeiti ikusiko dugu lehendabizi. Landa eta hiri kontribuzioaren bigarren seihilekoa borondatez ordaintzeko epea azaroaren 20an akitu edo bukatu egingo da, itxiko da. Elbideratu gabeko ordainagiriak udalaren weborriaren bidez ordaindu daitezke, baita 012 telefono zenbakiaren bitartez, edo La Caixa edo baita Nafarroako Rural Kutxaren edozein sukurtsalaren bidez. Berriobitirekin amaitzeko albiste hau daukagu, azaroaren 22an Artikako Artigune 2 aretoan 14 eta 16 adin tartekoendako hitzaldi bat eskainiko da. Drogen kontsumoari buruzkoa izango da, drogak eskura izan da ere arazorik gabe bizi izenburupean. Aldez aurretik inskribatu beharko dira doakoa izan arren, arratsaldeko 6etatik 8etara iraungo du, eta esan bezala uraz disfrutatu ahalko dute, baina aldez aurretik inskribatuz. Horretarako, Deporte y Juventud abildua berrioplano.es elbidera mezu bat igorri beharko dute azaroaren 5a baino lehen. Eta esan bezala hori da guztia Berriobeitin eta orain Berriozar ikusiko dugu. Berriozarko festetako argazki txapelketaren epaimaiak irabazlea aukeratu du. Estefan de Goñi da garaile ura, korre torito korre lanaren gatik. Beste lau argazki ere sarituak izan dira, Elena Irigoi Sarratearen eta zu zeri begira zaude izenburua duen obra, Iñaki Bergararen Bendeta eta Despedida apoteosika eta azkenik Ainhoa Gorriz Ziarrizen alrededor del toro. Lehiaketara aurkeztutako argazki guztiak kulturgunean izango dira ikusgai azaroaren 10 arte, dagoeneko ikusgai daude. Burlatarekin jarraituko dugu. Euskaraldia gero eta gertuago dago, azaroaren 23an hasiko da eta ekimenean oraindik parte hartu dezakezue inskribaketa gauzatuz. Proiektu honek Euskal Herri osoko herrietan eta auzoetan burutuko da, azaroa eta abendua bitarteko 11 egunetan zehar, esan bezala azaroaren 23an hasiko da. Hizkuntzarekiko ohiturak aldatzea du helburu eta esan aipatu egin den moduan izena eman daiteke izenematea.euskaraldia.eus webgunearen bitartez. Burlatak bestalde diru laguntzak eskaintzen dizkie herriko kultur entitateei. Oinarri eta baldintza guztiak udalaren weborrian zintzilikatu dira eta eskaerak aurkezteko epea azaroaren 16an itxiko da. Nafar Lansarek Iturrondo Agentzia Integral bateratu berria irekiko du Burlata herrian eta azaroaren 5etik aurrera eskualdeko biztanleria hartatuko du.
Honen ondorioz edo hau dela eta Yamaguchi eta Arrotxapeako agentziak urriaren 31an asteazkena barne itxiko dira. Bigarren zabalguneko, Iruñeko bigarren zabalguneko bulegoari dagokionez, azaroaren 2an itxita egonen da. Urriaren 31an eta azaroaren 2an hiru agentzietan izena emanda daudenei aukera hauek eskainiko zaizkie, urrengo hauek. Enplegu eskaera berritu nahi bada, 012 telefonora deitu daiteke, empleo.navarra.es weborrian sartu edota Nafar Lansaren Nafarroako enplegu zerbitzuaren aplikazioa deskargatu mugikorrera. Amaitzeko goazen Iruñe irira. Iraiaren 30ra arte Iruñeko hilerriak 2106 hileta zerbitzu erregistratu ditu. 176,21% errausketak. Baina ez hori bakarrik, horma hilobietan 331 lurperaketa egin dira, panteoietan 146 eta lurran 24. Honen arira, ostegunean aste honetan udalak Pablo Sarasate konpositorean gogoratuko du San Jose hilerrian kokatuta dagoen panteoian. Musikagilea gordetzen duen horretan alegia. Ez dira aste honetako ekitaldi edo ekintza bakarrak izango hirian. Gaur arratsaldeko 6:30etan, adibidez, Alde Zaharra auzo foroen protagonista izango da. Arratsaldean izango da, esan bezala, topaketa kale nagusiko bigarren eraikinean gauzatuko da, sarrera librearekin. Interesatuek joateko aukerarik ez izanez gero, online jarraitu ahalko dute interneten bidez, arratsaldeko 7:30etatik aurrera, erabaki.pamplona.es webgunearen bitartez, zehatz-mehatz. Albiste gehiago Iruñean. Pasaden larun batean, urriak 27, udazkena dastatu ekimenaren saio berri bat ospatu zuten udal merkatuek eta bertan eskuratutako edo irabazitako 750 euroak kalte zerebralaren elkartera bideratuko dira. Bukatzeko hiriko 5. baratza komunitarioa martxan da eta Arrotxapean ipiniko da. Zehazki Cruz de Barkazio kalean. Izan ere, bihar asteazkenarekin urriak 31 hiri gerentziak espazioaren erabilerarako baimenaren esleipenarako deialdia aditzera emango du.